Orain dela 25 urte, Goierrik bizi zuen egoera ikusita, enpresa ideia berriei bidea emateko beharra sentitu zuten Goiekiko eta eskualdeko enpresa munduan lan egiten zuten hainbat pertsonak. Ekimen berrien lehiaketako lehen urratsak izan ziren haiek. Ekimen honen kokagunea langabezi egoera batean izan zen. Udaletxek egitasmo estrategiko bat egin zuten, eta egitasmo estrategiko horrek zeuken alde baikor bat oso positiboa. Dena alderdi politiko eta erakunde sozioekonomiko guztien onirizia jasotzuela. Eta denan borondatez ekin zaion batez ere momentu hartako arazo sakonenari, alegia langabezi tasa. Langabezi tasa horri erantzun izateko, izan genituen lagundu zigutenak asko ekimen berriak proposatuz. Yo creo que todo salió de una forma natural, ¿no? Sí. Porque en principio teníamos un pequeño plan estratégico que se elaboró en el 92 y a raíz de eso veía un montón de acciones a desarrollar. Lo que pasa que eran acciones a desarrollar y teníamos poca capacidad económica para desarrollarlas y casi era una utopía. Y de repente va y apareces tú, Manuel, y tal, con una serie de ideas de lo que yo llamo en estos momentos inventor, es decir, gente que realmente quiere desarrollar cosas. Goieki era nuevo, todo el mundo venía a pedir dinero, a pedir cosas, a que desarrolláramos ideas, temas y tal, y entonces no sabemos ni por dónde agarrar, ni por dónde empezar, ni por dónde desarrollar, ¿no? Pero sin embargo, era a su vez muy apasionante, porque había tal cantidad de cosas y de ganas, variantes. muchas ganas muchas ganas de hacer cosas. ¿Te acuerdas cómo empezó el concurso? Fui yo a reunirme contigo con la idea esta, vino Nico y estuvimos hablando a ver cómo podríamos desarrollar este invento de nuevos inventores pensando que había personas en las empresas que podían tener ideas y viendo cómo estaba la zona de los Aires del Goierri. Sí, sí. Eso no fue una iniciativa de 2, 3, sino que fue una iniciativa comarcal. Sí. Y yo creo que eso nos facilitó mucho las cosas. Que ha vivido 25 años este concurso y que siga 25 años más, vivo. Mínimo. Hogeita bost urte hauetan lehiaketak aldaketa eta egokitzapen ugari izan ditu. Baina horietako nagusiena esango genuke 2003-2004 eman zala. Orduan 2003 guztia kontutan hartuta, gogoeta txikitxo bat egin genuen, garai hartan epaimaila osatzen genuen kiden artean, eta konturatu ginen, azkenen sariketa honekin pixka bultzatu nahi genituen ideiak sustatu ahal izateko, ideia berritzailetik, enpresa ekimen berritzaileek saritzera pasako ginela. Urte guzti hauetan ehundaka enpresa pasatu dira Goiekitik eta horietako askok sortu dute behaien negozioa, ez. Enpresa bat martxan jartzea, konplexua da, ikusten dut. Ekintzaile hauek izugarrizko meritua daukatela eta azkenean lehiaketa honekin ekintzaile guzti horiei omenaldi bat egin nahi zaie, ez. Ekintzaile berrien lehiaketa, bultzada bata etorkizuneko negozioak errealitate bihurtzeko bidean. Ona da, sari ekonomikoa lagundu dizu, momentu zaila izaten die, hasierakok. Bestalde aldetik, ezagune izaten, pixka bat ezagune izaten laguntza dizu. Beste onura bat da, konfiantza ematen dizula, zure burungan. Persona talde batek erabaki baldin badu zure ideia dela onana urte hortakoa, esan nahi etxala zu bakarrik ez sinisten dezuna ideia hortan. Eta azkenekoa, leku bat ematen dizu, leku on bat, leku lasaie, laneako leku ona, eta honek uste dizu zure ideian zentratzen, ez garrantzitsuna dela. Eman dezaken oihartzuna inguruko enpresen artean, enpresa kooperatiboak, udaletxeak, Goierrik udala saretuak ditu, eta sare horiek aprobetxatzea, baliatzea, horre dakarren onura da gehien estimatzean. Enpresen laguntzari esker antolatzen dugu urtero ekitaldi hauek. 25 urte jarraian, beraien ekarpenak eginez, batzuk diru laguntza bitartez, beste batzuk kolaborazio bitartez, beraien lanarekin, baino azkenen guztien laguntzari esker antolatzen dugu lehiaketa hau, ez. Egun, Goierriko enpresa desberdinen babesa du lehiaketak. Horietako bat da Goilan Fundazioa. Beraien helburua negozio berrien sustapena da.
sustapena, hau da, negozio berrien, ekimen ekonomiko berri baita sustatzea eta bultzatzea. Ekimena izanik lokala eta bertako nolabete sare sozioekonomiko hori, enpresen sare hori eta enpresa berrik sortzeko ematen bultzada hori kontu hartuta, nolabete erabat egokia da, fundazioaren ikuspuntutik, holako ekimenei laguntza ematea. Goilan bera fundazioa da, baina kooperatibez osatutako fundazio bat. Eta garbi dauke bere helburu fundazionalorien artean sustapenaren logikan enpresa garatzea dela eta aberastasun hori enpresen bidez garatzea dela, baina aldan neurrin baita ere izaera kooperatiboa izango duten proiektuekin. Lehiaketak gaur egun 3 kategoria ditu. Lehenengo kategoria enpresa ekimen berrien kategoria izango litzeke, bigarrengo kategoria berrikuntza proiektuak izango lieke enpresa barruan. Eta azkenik 3. kategoria izango litzeke gizarte inklusioaren bitartez ekintzailetza proiektuak. Bai, animatuko nituzke behartzen zaitulako pixka bat zure idea defendatzea dokumentu baten, ez? Eta bere gauza ona, gauza txarrak, biabilitatea plan bat egitea, eta gauzak igual papelen jartzek argitu ditu. Lehiaketa bera dauken ezagutze mailarekin eta eukitzen du nolako difusio mailarekin, nik uste askotan neuri gertatu izan zet, aurretik behar ezagutzen dituen proiektu eta bere difusio horren ondorioz ezagutu izan da. Etorkizunera begira, ni lehiaketa osasuntsu ikusten dut, guandiken gaztea, erronkei erantzuna ematen jarraituko du. Oso eskertuta gaude, babesle guztiei, ematen diguten laguntzagatik, eta espero dugu beste 25 urtetan ere berdin jarraitzea. 1987an abiatu zen Goiekiko ekimen hau. Bide honetan parte hartu duten ekintzaile eta enpresei esker 25 urte bete ditu lehiaketak. Gutxienez, beste horren beste izan daitezela. Eskerrik asko, Goierri. Goieki, ekin eta egin.